Kaixo, egunon. Lehenengo bidalketa konpromiso profesionalari ekingo diogu. Irakasle taldearen elkarlanerako testu inguruan, komunikazio tresnak aipatuko ditugu lehenbizi. Oteitza Politeknikoko irakasle taldeak, posta elektronikoa erabiltzen dugu lehenbizi, gure artean komunikatzeko. Elkarri mezuak era asinkronoan bidaltzen dizkio. Telegram talde bat ere badaukagu. Asinkronoki, hemen ere gehienean, mezuak trukatzeko. Hirugarrenik, Trello talde bat ere badaukagu, irakasle bakoitzaren lanak listatzeko eta antolatzeko. Hau ere asinkronoki erabiltzen du. Eta azkenik, sinkronoki komunikatu behar dugun garaian, Google Meet erreminta erabiltzen du. Irakasleren bat, fizikoki, ikastetxetik kanpora egon, eta bestekin komunikatzeko beharra daukanean. Elkarlanari dagokionean, irakasleok hurrengo erreminta edo plataformak erabiltzen ditu. Lehenik eta behin, Inika irakaskuntza plataforma bat daukagu ikastetxe guztien administrazio, lanak kudeatzeko. Irakasleon artean mezuak trukatzen gain, ikasleen utz egiten jarraipena egin eta txostenak partekatzeko balio digu. Azkenik, ordutegiak kudeatzeko ere erreminta oso egokia da. Ikastetxean erabiltzen dugun bigarren plataforma, Drive plataforma da. Kontuan izan, Oteitza Politeknikoan Google plataformako e-mail edo kontu bat daukagula irakasle bakoitzak. Beraz, Google Docs dokumentua, Google Sheets kalkulu horria, Google Slides aurkezpenak eta Google plataformako dokumentuak gordetzeko eta elkarrekin partekatzeko Drive erreminta erabiltzen dugu. Batez ere, edaxi metodologian lan egiten dugun zikloetan, irakasleok Drive dokumentoetan eta Drive plataformako dokumentoetan egiten dugu eta metodologiko kudeaketa guztia. Hirugarrenik, Classroom erreminta oso erabilia da gu irakasleon artean, bai ikasmateriala partekatzeko eta baita ikaslei zereginak esleitu eta zeregin hauen ebaluazioa egiteko ere. Azkenik, Google Sites bezalako plataforma estatikoagoa erabiltzen dugu, egunerokoak ez diren, baino garrantzitsuak diren, dokumentuak irakasleekin partekatzeko. Egutegi osoa, matxura zerbitzuetarako sarrerak eta beste zenbait dokumentazio orokor baino garrantzitsu. Azkenik, irakasle taldearen elkarlanean oso garrantzitsuak diran netiketak partekatuko dizkizuet. Gure ustetan, irakasleok elkarren artean errespetuz jokatu, komunikazio zehatza izan gure mezuetan, idazkera egokia erabili. Mezu horiek ulergarriak izan daitezen, elkarri akatsak markatu, eta ikastetxeak markatzen dituen hizkuntza terminoak errespetatu beharko genituzke. Baita ere, iruditzen zaigu, konfidentzialtasuna gorde beharko genukela gure komunikazioetan, lankidekiko konfidentzialtasuna, laguntza eskaini beharko genikela gure lankidei, bileretan era egokian parte hartu beharko genukeela, ikastetxean sortzen ditugun lanak partekatu egin beharko genituzkeela beste irakasleekin, eta lankideen irudi naiz lanak erabili edo banatzeko baimena eskatu beharko genikela beste irakaslei.